Ikusten duzuen bezala, kamaran beste alde, hortzen daukagu Josu Zubia, Pots eta Lotseko partaidea. Bueno, nola izan zen Pots eta Lots izan hori jartzea? Bai, hori etorri zen ikastarotatik eta horrelako kontutatik eta grazioso egin zitzaigun momentu hartan eta esango nuen, begira, Pots eta Lots. Eta hori horrela gara, bai. Kontatu diguzu labur bilduta, zuen ibilaldia noiz hasi zineten eta pixkoa zer da lantzen ari zaretena gehien bat? Bai, begira, zinen modu serio baten esan dezagun, orain dela 3 urte gutxi gora bera, bai? Eta harrezkero egin ditugu ikuskizun diferenteak, hitzaldi diferenteak ere eman ditugu, eta azkenean gure helburua da alde batetik pailazoa zer den ikasi eta jendeari transmititu. Azkenean pailazoaren figura izan da oso importantea historian zehar, eta azkenean hauk ere hori nahi du gaur egun, eta uste du behar dagoela gizarte honetan pailazoaren figura aktibo bat egoteko, eta hortan dihar dugu. Esate baterako, nola baita esateko da gizarte honen logikaren kontra doan fenomenoa pailazoa oso humanoa da, oso emoziotik bizi du guztia, burlatik galtzeko ez du ezer eta botereari esateko, zerbait esateko ez du beldurrik, ezta? Eta apurtxo bat figura hori jorratzen dihar dugu, eta gure ikuskizun berrian ere, horrelako gauzak ere agertzen dira. Eta ze pailazoetan oinarritzen zarete, edo ze iturrietatik edaten duzue pixket zuen hausnarketa hori egiterako orduan? Batez ere, gure inguruan ditugun pailazoetatik noski, baina gero joan izan gara Valentziara eta beste Bartzelonara baita ere hango pailazoekin hartu emana izan eta hango pailazo ikuskera hori ere barneratzeko. Humorea transmititzeko orduan desberdinak dira, toki batzuk besteetatik, eman dezagun, ez dakit, Txekoslovakia bat, errandu Txekoslovakia erraten nuen bezala Venezuela, Bai, esan dezagun, humorea azkenean gauza unibertsala da, ezta? Egia da, kultura bakoitzak bere ikuskera dauka, bere figurak, bere simboloak ditu, eta horri erreferentzia egiterako momentuan, noski, Venezuelako batek ez du lertuko, eta euskaldun batek bai, ezta? Baina, era berean, Nafarroako Nafarroako txiste bat agian, oinatin ez da ulertuko, ezta? Hau da, tokiko humorea beti dago, baina egia da, humore unibertsala ere existitzen dela, eta pailazoak humanitatera edo humanitatearen sakonera eramaten gaituzten heinean, gauza batzuekin Venezuelako eta guk euskaldunok barre egin dezakegu, ezta? Osea, humoreak ere konpartitzen laguntzen du, nahiz eta bakoitzak berea batuen. Aurrantzat, helduentzat, aurrentzat helduak eginez edo helduei aurrak bihurtuz, nola da zuek egiten duzuen lana? Begira, guri gustatzen zaigu esatea, geurera datozen aurrek oso ondo pasatzen dute. Baina helduek esango genuke agian are hobeto pasatzen dutela. Gure humorea, klaro, askotan pentsatu izan da, ez da, pailazoak umeentzako direla. Eta badira baita ere, baina helduentzako ere bai. Eta Euskal Herrian oso, begira, alde horretatik, gaude pixka bat lotxa ematen digu, esatea pailazoa gustatzen zaizkigula. Eta Euskal Herritik kanpora ez da baina raroa pailazo ikuskizun bat helduentzat bakarrik izatea, adibidez. Eta hemen badaukagu errepare hori. Eta gure ikuskizunetan helduek eta esaten digute, umeek ondo pasatu dute, baina geuk oso ondo.
Eta guretzat umorea hori da, ezta? Azkenean datorren jendea batzea eta guztiek ondo pasatzea. Hitza eta solasa duzu erramienta nagusia, edo baita ere baliatzen zate beste gauz batzutan, musika edo beste ez dakit, zer egin batzuetaz? Ba, guk begira, eta ikastarotan ere asko esaten digute, guk asko hitz egiten dugula. Baina gero musikaren bitartez ere egiten dugu. Gainera, Oñatiko Txinparta eskolarekin batera, Txinparta Bertso eskolarekin batera egiten dugu halako elkarlan bat, eta ja 3. diskoa ari gara prestatzen eurekin, eta egia esan da, musikak ere asko janzten du ikuskizuna. Bai. Bueno, eta sortu eta horrela, nola, ze egiten dituzue, tarte batzuk hartu, sortzeko, sorkuntza heldu den bezala izaten da, edo orain koronavirusekin geldirik izabetela, orain kriston sorkuntza egingo duzue? Ba, denetik, begira. Paiazoen munduan sorkuntza normalean oso kolektiboa izaten da. Eta geu, hain zuzen, hau pasa baino lehenago, ari ginen ikuskizun bat prestatzen. Ikuskizun bat prestatzen, hain zuzen maiatzean estrainatu behar genuena. Ikuskizun formato txikikoa, kalean eta egiteko. Eta, klaro, pentsatuta eta sortuta badago, baina entxeatuta ez. Eta orduan horrek ematen digu guri zer pentsatua, ezta? Baina, bueno, alde batetik hori, eta gero bestetik, esan duzu, ezta, musikak ere janzten du lagun ikuskizuna, eta alde hortaz ere, bueno, ni arduratzen naiz, eta egiten dituta, eta adibidez, doinua jartzeko, musika prestatzeko, hortarako tartea ari naiz hartzen. Horretarako oso ondo etorri zait adibidez, baina besterako ez, Eta taldean zenbat zaudete? Ba, 4 pertsona gaude, eszenatoki gainean, gero atzetik jende gehiago dago noski, baina eszenatokira 4 lagun igotzen gara, 2 paiazo, Potx eta Lotx Itziar da laguna, eta gero Danel eta Ander. Eta horiek egiten dituzte pertsonaiak. Azken honetan, Ander izan da Imanol, elkarrezketatzailea, eta Danel Izaskun bizilaguna, adibidez. Eta ematen du, profesionalak izateko, profesionala diotenean erran nahi dute, hortatik bizitzeko, gaur egun ze egoeretan dago, pixkoat pailazo eta artisten egoera? Ba, artistena oroar, gaizki, eta pailazoera esango nuke are okerrago, ezta? Bai, beti grazia egin izan dit, orokorrean, murgildu naizen proiektutan, beti izan direla baztertutako arteak, ezta? Eta, karo, alde batetik, antzerkia baztertuta dago. Antzerkia euskaraz are baztertuago. Antzerki euskaldun eta gainera pailazoena are gehiago. Bai? Orduan momentu honetan, jendeak ez baloratu arte, edo ez dakiten nola esplikatu, kostako zaigu, baina, bueno, gu bentsate... Ikusten dudanez, zure iritzian ere pailazoa galtzaile bat da gizarte honetan, erabat galtzailea gainera? Bai, eta jendeari horregatik ematen dira. Bai, azken, pailazoen figura hori da, pailazoa bera, pertsonaia bezala, marginatu bat da, tontoa da. Ez daki... Tontoa ez dut esaten ez jakina denik, esaten dut, hori, jendearen begiradan tontoa, koitadu bat, esan dezagun, ezta? Baina era berean, pailazoa herri guztiaren islada bat da. Herri xearen islada bat da. Eta askotan esaten dugun, zergatik dago umorea, zergatik jendeak egiten du barre pailazo batekin. Ez erakusten dit, ez tontakeriak egiten dituelako eta oso ona delako tontakeriak egiten, ez? Erakusten digulako gu zer tontoa garen, ezta?
eta hor badaukagu halako ez dakit zer, baina gu Ze- beti amesten dugu gure seme-alabak izan daitezen ingenieruak, izan daitezen medikuak, ezta? Inork ez du pentsatzen pailazoa ea izango den nire alaba edo semea. Ze umore mota erabiltzen, o gustatzen zaizue erabiltzea? Zuria, gazia, gezia, kontatu diguzu. Denetik. Guri ez zaigu gustatzen umorea mugekin. Ez zaigu gustatzen. Zentzurik ez daukalako. Esan ezagun umoreak beti dakar ofensa bat, ezta? Eta azkenean gu bihurtzen gara geure esaten dugu, jo, hau ezin dugu esan, hau ezin dugu, bai, hau da, autozentzuratu egiten gara. Eta hori guretzat ez da onargarria, umorea da, fantasia bat da, bai, utzi gauzak esaten. Eta batzuetan nahiko zuria da, baina batzuetan pikatzen du pixka bat. Beltza ere egiten duzue, umore beltza, edo zailago daia hori pixko bat bideratu dagoelakoz gehien bat familia aurre eta horiendako. Bai, beltza enuke esango, baina bueno, politikoki ez zuzena bai. Eta gaina uste dut oso garrantzitsua dela aurrek ere hori ikustea, hau da, fantasia bada, gauza batzuk esan egin behar dira, eta hori aprobetxatzen dugu, marrazten dugu aurrentzako kotoizko mundu bat, ez da? Eta ez aizu, hau arantzez betea dago. Bueno, eta arantzaz betea, edo nola heldu da, nola erori da koronavirusaren kontua, erabat honekin, etenaldi handia egin behar izan duzue zuen aitaldietan, horrek nahi du eragin ekonomiko handia izango duela, ikusten duzue berreskuratuko dela, edo ez zaila, zengatik batez ere hor hainbat pentsazio eta hainbat ekitaldi bertan bera gelditu direlakotz. Claro, hor esaten dute, gero berrian eta irakurri ahal izan dut, eta gero, berdin da, galtzen badira, galduko dira, eta berreskuratuko badira, egongo lirateken horiek galduko dira. Hau da, eten bat dagoen momentutik, ikuskizun batzuk galdu egingo dira behin betirako. Edo hitzartuta zeudenak, edo hitzartuko lirateken horiek. Bai? Orduan kaltea da, gu gaur sortez, baina ez da sortez, zera. Baina ez gara ontaz bizi. Bai, orduan, esaten dute, ez da sorte bat, baina egoera hontan, bueno, arnaz hartu dugu, bai? Eta orduan, beno, gu badauzkagu gauzak ordaintzeko, eta, bueno, saiatuko gara, zela, bai, beti bezala, ez da, alden moduan. Orduan, pentsatzen duzu, artisten munduei, kalte ekonomikoa handia ekarriko diola honek ez, konfinamentu honek. Oso handia, eta gainera, esan dut, gure mailako edo gure munduko, esan dut, euskal panoramako zera batek, egunez egun bizi da, ezin du bere aurrezkiak ez dira izango sekulakoak, ez da, orduan, oso garrantzitsu izaten da, ja, lotuta daukasun hori betetzea, orduan, hori, laguntzak eta bai egon beharko lirateke, lurraldeko lekutatik, ez da, hau da, gu garela betiko ahaztuak, ea norbait akordatzen den gurekin. Denaren hori eran daiteke, momentu honetan gainera inoiz baino gehiago konsumitzen ari dela, ikuskizunak konsumitzen ari direla. Modu batez edo bertzez, gehienak izango dira edo sare sozialan bitartez, edo telebisten bitartez, edo dena delakoan serien bitartez, dena delakoa, edo zein plataforman. Baino, hornek, agian baitere ekartzen du berera berplanteamentu batzutan egon beharko litzatekela, nahi dut artisten aldetik, nola baitere kalean egiten den guzti hori baita ere beste
oinarri batzuetan, beste plataforma batzuetan egon ahal izateko, eta modu horretan baita ere diru sarrera batzuk izan ahal izateko, zengatik orain, zuek egiten dituzuen eskaintza guztiak erran daiteke doakoak direla, ez da? Batez ere sare sozialetan daudenak eta guzti hori. Bai, hori da. Hori irakurri nion beste musikari bati baita ere eta arrazoia dauka, Begira, claro, kontua da, orain ari garela ohitzen, ez da, gure lana zabaltzen. Ohitzen esan dut asko pentsatu gabe, oso ekintza romantikoa izan daitekela, osea, dela esan daiteke, ez da. Claro, bai, oso ondo dago zabaltzea, jendeak ezagutzea, jendeak esatea, begira, artista hau ze jatorra partekatu duela gurekin bere lana, ez da? Bale, oso ondo, baina, claro, horrek ez du jaten ematen. Eta astero janari erostera joan behar da, eta orduan, claro, eskatzen da baita ere, esker horiek eta gustoko dut horiek eta elkarbanatze horiek itzultzea kontratazioetan, ez da? Hau da, guk ematen dugu, zeuek ere eskatu, eskaini guri, ez da? Halako zera bat. Ondo dagoela gauzak partekatzea, baina itzul daitezela beste gauza batzuetan, ez da? Bestela, horrek ere balioa azkenean jarri dezake zalantzatan jendearen. Hemen honen ondorio izan beharko luke, nola baitere lehenago hitzartua zeuden ekitaldi horiek gutxienez berreskuratu ahal izatea, eta hori gutxienez, mantendu ahal izateko aurrerantzean ere, eginkizuna, ez da. Hori da. Eta Lotx eta Potx nola bizitzen ari zarete konfinamentua? Zu Potx zara, eta Lotx gutxienez, bideokonferentzia ezta egin beharko dituzue aitaldiak, ez? Edo nik hau prestatzen ari naiz eta... Bai, horrelari gara, Orain, gainera, pena izan da, justo martxoa eta apirilean geneukan denbora gauzak prestatzeko eta ensaiatzeko eta egiteko, eta, behar den bezala. Noski, gainera badakigu, ez da, holtza gainera irten aurretik, lan asko egin behar dela, geu ohituta gaude emaitzak ikusten, baina lan handia dago atzetik. Eta bari gara aldugun moduan guztion bezala. Eta hoxe, ala ere gogotxu, etor daiteken ari begira. Eta horregatik, pentsatu genuen, haizu, DVD-a estrainatu nahi genuen, berandu xeago, baina, esan genuen, haizu, lana eginda dago eta estrainatuko dugu jendeak ikus dezan, ez da? Eta, non eskura dezakete DVD-a eta guzti hori? Bai, DVD-a printzipioz sarean jartzeko argitaratuko dugu, Bai, esan nahi dut, ostiralontan, apirilaren 3an, 3etan gure YouTubeko kanalean egongo da. Ikusgai, gainera etxean dauka izena, oso egokia gara iontarako, eta esaten du, DVD-aren edo bideoaren helburua hori da azkenean, esatea jenteari etxe barruan zenbat abentura bizi daitezken bertatik irten gabe. Bai? Eta kasualitatea da guztia, Baina... Beraz, hola suertatu da, ez da? Ez da aldez aurretik ezer pentsatuta konfinamentua heldu zenik, ez? Pentsatzen dut... Ez, hori da, jendeak ez dezala gauza arrazo. Kristalezko bola ez daukazue. Hori da, ez. Baina horixe, hau gertatu denean esan du, hau kasi gure historia da, ez da? Eta, publikatuko dugu urretxun grabatu genuen ikuskizuna. Eta bestaldetik, konfinamentua arlo personalean zer modu zen amaten ari zara? Egia esan da nahiko arraroa dirudien arren, nahiko ondo. Banuen beharra geratzeko.
Eta hoxe, behar hori, modu gonta eskuartatu da, ezta? Eta, ari nez eskartzen, begira, alden enean humorez, ondo pasatzen, asmo horrekin behintzat, eta ez da, beste aukera, beste batzutan ere, nekea ere nabari da, baina, bueno, alden enean behintzat. Eta nola ikusten ari zara jendea oro hartu eta zure herrian, zure auzoan, nola bizitzen ari dute? Bueno, hor ikusten ditugu, claro, guk hori informazioa ez dugu asko, baina familiak eta bidaltzen dizkigute bideoak, eta geure kantuekin, eta horrelako zerak eta esaten dugu, jo, begira. Behintzat, ari dira gauzak egiten humorez, ez da, eta ondo pasatzeko asmoarekin, umeekin eta batez ere, eta joe, hori posgarria da. Ederki, Josu, mil esker gurekin izateagatik, pixko bat azaltzeagatik egoera, potx eta lotxarena, baita ere hor dituzuen asmo guzti horiek, ja on bideratzen diren, eta baita ere konfinamentutik indarrez eta hori lan edo hausnarketa berriekin ateratzen zareten. Hori da, berdin zuei ere animo.